Orduña tú, ¿qué hostias haces, tío? Kaixo, ni Unai Zubeldia naiz, Ibarratik nator eta 20 urte ditut. Gabirin gaude, azkenen Santikuz klasikako puntu erabakigarrietako bat. Eta nolabait Santikuz klasika definitzeko, bai Euskal Herri eta bai Espainia mailan karrera historiko honetako bada, ez? Azkenen Aiztondo eta Valentziagakin batea, eta zalantzai gabe urtero peloti guztiak gorriz markatutako data bat izatea. Eta segidan gurekin talde aurkezpen honetan izango dugun taldea, Laboral Kutxa, Fundación Euskadi taldeko ordezkaritza, iaz gogoan izan, Unai Zubeldiarekin talde honek lortu zuela garaipena. Oso oroitzapen politia daukat, ez? Ze kalea bi aldeta jendez josita zeon, eta parte muga pasata gero nire familia hortzeon, eta haiek besarkatzea oso une berezitzen zen. Zubeldia heldu aire, Santikuz sariko irabazlea. Dia importante, amestutako eguna. Bai. Agarra nola jutean. Me falta, la chispa esa para haber arrancado con estos. Ahí estaba, Vaya. Tres ciclistas en el cóctel, 2 mayos distintivos y tú ahí, ¿verdad? Yo creo que un sueño casi cumplido. Sí, ayer fue un día muy bonito, entramos en esa fuga y bueno, conseguimos el segundo puesto. Y bueno, hoy tenemos 3 bazas en el top 10, pues a luchar con ello y vamos a dar guerra. Ilabetia esan hasi gu pentsaten genuen bezain ondo, azkenien bai Santikuz da bai Valentzia etxakusen atera espero gendu zen postuak, nahiz eta hori, bakoitzien top 10 pare bat lortu, baina gehiago espero gendun, bueno, ikusten da Nafarroko itzulien oin, bastante fuerte gabizela, 3 pertsona gauze lehenengo 10 artien, Trigo laugarren dekogu, Cerro Sub-21 lider da bigarren dau generalien, orduen ea papeltun bat indaldogun da generala eran aldogun, ez?